Bale, hamargarren ariketa. Hamargarren ariketan esaten digu keinukarien abiadura erregulatu behar dugu orduan. Potentziometro batera biliz, piztu eta itzali ari den led baten abiadura kontrolatu beharko duzu. Potentziometren balioa zenbat eta handiagoa, osea zenbat eta eskuinerago potentziometroa, intermitentzia geroz eta azkarragoa izango da. Bale? Orduan horretarako, beharko duguna izango da, potentziometroa eta led bat. Hori egiten oso erraza da. Kableatua, ja, izan beharko litzateke sota kabaio rei. Zuentzat behintzat. Bale, orduan, ingo da izango da. Hemen, hau, atera ingo naiz. Create. Potenziometro eta led batekin bauka zerbait. Potenziometro eta led, potenziometro eta led. Potenziometro eta led. Ez, ze hau RGB bada, bueno, hau hartuko dut. 8. ariketa hartuko, 9. ariketa hartuko dut, eta ingo duna izango da, duplicate. Gero, gogoratu izen aldatu partio dara. Irekitzen didanean. Hemen izen aldatu. 10. ariketa, eta listo. Eta hori ingo duna izango da, hau fuera, oso ondo Aitor. Vale. Hau kanpora, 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 eta hau kanpora. Gogoratu hemen beti bezala atzean izkutu daudela negatiboa eta positiboa, bale? Orduan, kodigua. Potentziometroa berdin 0, eta dazkagu 11 bakarrik daukagu. Gogoratu, analog inputak ez diela jartzen. Orduan, pot analogik 0, bale, horreino oso ondo. Orain, zer egin behar du? Ikustagun. Tarteka egin dezakegu? Bai, baina ez da polita geldituko. Orduan, nik behar dudana da potentziometroa 0 denean, adibidez, jarriko dizkiot intermitentzia 2 segundo. Eta potentziometroa 1023 denean, nahi dut izatea 0,2 segundo. 0,2 baino gutxiago jartzen baduzu ez da nabaritzen intermitentari denik, bale? Orduan 0,2 jarriko dut minimo. Orduan, nola egingo dut guzti hau? Egingo dudan denengo gauz izango da, hau guztia ezabatu, azkeneko giltza izan ezik, bale? Eta orduan, ja badaukat, potentziometroaren balioa gordeta. Orduan, zer egingo dut? Egingo dudan izango da beste bat, deitu duko diot LED. LED berdin 0. Eta LEDen egingo dudan izango da, ja aurretik egingo dugun gauza bat, eta izango da, mapeatu potentziometroak daukana. Eta zer esan dut? Hau doa 0-tik 1023, eta zer esan dut nahi dudala? 0 denean, denbora izatea 2000 milisegundo. Eta 1023 denean, nahi dudala izatea 200 milisegundo. Bai? Eta orain zer egin behar dut? Digital write. 11. High. Delay. LED. Digital write. 11 low. Delay. LED. Eta honekin zer lortuko dut? 0 daukadanean potentziometroa LED hau 2000 denez 2 segunduko intermitentzia egitea, eta 1023 denean topera daukadanean hori izatea 200 milisegundu. Orduan probatzen badugu. Ikusten duzue, programa batek ondo funtzionatzeko ez da zaila izan behar. Askotan oso simpleak dira gauzak, baina programatzen jakin behar da, eta jakin behar duzu nola egin programa hori atela ahal izateko. Bale? Aber, ikusten funtzionatzen duen. Bale, ikusten duzu hemen, daukan intermitentzia oso geldua dela. Eta nik mugitzen badut.
ikusten duzue, azkarrago joala, eta berriz ere. Hemen ikusten duzue, asko zer azkarragoa dela. Bai? Mugitzen badut. Vale? Eta hemen ez dago eskaloirik, ez dago eskaloik egin beharrik, egin dezakezue zuzenean. Bai, orduan ez dugu ifik erabili behar. Ba, listo, hau izango litzateke guztia. Hala, horreko arte.